Sastarrain bailara da. Gipuzkoako Deba eta Zestoa udalerrien artean dagoena. Paisaia honetatik gertu, Azpeitiko Antxieta Arkeologia taldeko Rafael Rezabal eta Andoni Albizuri gazte esploratzaileek, 1969ko ekainaren hasieran beren bideari ekin zioten motorra baten gainean. Gure arbasoen bizitza ezagutzeko zuten jakin-minak lurzorutik hedatzen ziren aire korronteak bilatzera eramaten zituen. Horrek kobazuloak zeudela adierazten baitzien. Sastarraingo baserriko andrearekin hitz egin ostean, zulo batera gerturatzea erabaki zuten. Gure historiaurreko aurkikuntza handienetako bat egitear zeuden. Arroka kentzen hasi ziren. Ezezaguna zen tokira jaitsi, eta 20 metroz arrastaka joan ostean, galeria handiago batera iritsi ziren. Itxuraz, kobazuloak ez zuen ezer berezirik, ez zuten ezer arrarorik ikusi, baina han bertan, buelta ematean, atzekaldean, leizearen sakon-sakonean, hau topatu zuten. Kobazuloa ukitu gabe zegoen. Milaka urtez ezin hobeto itxita egon zen eta duela 12.000 urteko Madeleinaldiko labar pinturak zituen. Europako labarartearen lagin esanguratsuenetako bat eta zaldien irudikapen onena duen leizea. Ba, batiz bat, liburu eta abar pixket pasaten nuen da, egon ezin, jakin min horrek ohitzen nituen, egon ezin. Jakin min hori, eta launi hori indi nien, ba, orduan da gehiago. Talde hori bilatu nien, askoz gehiago. Jakin min hori zenek ez dauka. Ba, nik esango dizuet oso desberdin esan, nik kanture, eta arei ez zion batek grazia handi egiten, zala beste bateak kanture jutita, ez zan bere gustokue. Ba, jun ite zan, baino, en cambio, mendire eta edozein paisajetan pasatzen baginene, beti zaukenarek hor egon behar du, ba, aztarranen bat, eta ane, eta beste pentsamolde desberdine gauken duen, beak eta nik gai horietan. Arek kriston imaginez zuen. Bagina broma eta bagina diskusio biltzen genuen. Guk, gure ohetiken, ba, leiho zabala zan da, irekitzen baldin bagenuen kortina gabien, ba, ikusten genuen zen izerrak eta mendile, izarraitz, eta arek enamoraute ote zan, paisaje horrei beire, eta beti zauken hor egon behar du, ba, aztarranen batzuk, eta beti hori ertetzen zion oso errez. Kotxin ginen are, segun de ze paisajetan, atatzen zuen gaia eta esaten zuen, jo, hemen badao ba, posibilidadiek egoteko zerbait eta beti. Eta motorra hartu zugun, etorri ginen honea Sastarreina, eta etxeko andrei galdeko nion. Eta are esaten zuen, bai, hor zerbait, koneju eta abar da izkutatzea eta abar da. Hemen, tapaute zulon bat, eo, bat eman zulu tapatzen, no, ibilit eta harriak gendu ninin, haizie, etorri zan da. Ireki gehiago eta. Pixket gehiago ireki nunin, ikusi nunin, ba, pasako nau hemendikan, azin pasatzen hasi nintzen. Txikiena neu, gero aurrera handio nola zan, ba, are gehiago kendu gara izen zuen. Arrastaka jun, eta orduan nik ikusi genuen hemen dugu lehen kodarra, eta nik beste zirikarteak ikusten nunin, jiran nintzen da dugu panela, danaz bete-bete egin da. Figurekin, zaldiek eta bar, ehun dugu ruin nion da, zer de, motel de. Orduan etorri zan da, bueno, antxe biok estasiz. Fuera! Zoragarria zan, momentu hau, ez da esateik. Haure bizi behar dute, ni bizi egin du guk. Eta ez da ahaztuko hil arte. Gauza handik ez da, hortik aurrera esateko. Aurkitzaile gazteak Jose Migel Barandiaranekin eta Jesus Altunarekin berehala jarri ziren harremanetan, arkeologia arloan ikerlari entzutetsuenak zirenak. Aurkikuntzaren ostean, leizearen garrantzia berehala aitortu zen, bertan sartzea guztiz debekatu zelarik. Baina prozesu hau ez zen batere erraza izan. Yo tenía entonces recién comprado un pequeño 600 de tercera mano y me fui a Ataun, recogí a don José Miguel, el martes fue eso, y vinimos aquí. Ellos nos esperaban cerca de la cueva, entramos con ellos, la entrada fue muy dificultosa porque no se podía entrar ni a gatas, había que tumbarse cabeza arriba, con la espalda en el suelo y casi tocando con la nariz el techo, pues había que recorrer unos 20 metros así, en esa posición tan difícil. Y don José Miguel, que tenía entonces 79 años, corrió también así sobre la espalda de esa manera. Y luego la calidad de las pinturas y su estilo nos hablaban claramente de un magdaleniense, es decir, de unas pinturas de las que se realizaban aproximadamente hace unos 12.000 años. Y el domingo descubrieron, el martes lo reconocimos, el jueves ya estaba puesta la puerta. Y solamente después de puesta la puerta es cuando se dio la noticia. Lo primero que quisimos hacer es estudiar cuanto antes las figuras, don José Miguel y yo, porque nos querían quitar el estudio desde Madrid. Claro, estábamos en pleno franquismo. El comisario general de excavaciones, que a la vez era catedrático de la Complutense y era también director del Museo Arqueológico Nacional y era el que tasaba las joyas de la mujer de Franco, pues claro, tenía un poder tan grande que es el que quería meterse aquí. Claro, nosotros dijimos, antes de que venga este, porque claro, nosotros cuando, nada más descubrir el yacimiento, como era preceptivo, mandamos un telegrama a Madrid notificando el yacimiento. Y la contestación, en vez de ser de enhorabuena, fue terminantemente prohibida la entrada hasta que llegue yo. Y entonces nos metimos don José Miguel y yo ya desde el día siguiente a 9 horas diarias en la cueva y nos daba luz con una linterna el pequeño del caserío que tenía entonces 9 años, el pequeño del caserío de Sastarrain. Él nos iluminaba y nosotros íbamos haciendo los calcos y íbamos haciendo todo aquello. Y aquello se publicó antes de fin de año, además, en la revista Munive de la Sociedad de Ciencias Aranzadi. Claro, la noticia corrió enseguida. Y enseguida las autoridades, lo mismo las locales de aquí, como las provinciales, como las estatales, querían abrir esto al turismo, porque el turismo producía grandes beneficios. Claro, grandes beneficios, pero ¿a costa de qué? ¿No? Y a duras penas logramos que, al menos mientras hacíamos la excavación, que la íbamos a hacer en la misma entrada de la cueva, al menos la primera parte, que no pasaran los turistas, porque iban a pasar por encima de lo que estábamos excavando. Eso logramos. A duras penas, ¿eh? Pero claro, como las excavaciones duraron desde el 69 hasta el 75, ya el 75 ya empezaban a conocerse ya también en general los deterioros de las cuevas de arte rupestre, ya murió Franco, empezaban a cambiar un poquito las condiciones políticas, ya fue más fácil defender el cierre de la cueva. Me acuerdo que cuando cerramos la cueva, La Voz de España, que era entonces un periódico de San Sebastián, publicó un artículo diciendo que cerrábamos la cultura al pueblo. O sea, que nosotros cerrábamos la cultura, éramos unos trogloditas, ¿no? Y claro, cerrábamos la cultura, defendíamos la cultura, ¿no? Defendíamos el patrimonio. Ya se veía de qué otra forma en el futuro se podía dar a conocer ese patrimonio. Pero entonces no había más remedio que hacerlo así. Pinturak ikertu zituzten lehen arkeologoek leizea 5 multzotan banatu zuten. Lehen multzoan, sarreran, ekido baten buru handiena dago margotuta. Przewalskiko zaldia gogorarazten digu irudi horrek. Bigarren multzoan, alde batetik arroka handi bat nabarmendu behar dugu. Izan ere, haren profil naturalak zaldi baten buruaren silueta ekarriko digu gogora. Gainera, Ekaingo artistek animaliaren sudurra zulo baten bitartez grabatu zuten. Bestalde, panel handia ere topatuko dugu. Mihise honek zaldiak, bisonteak, arrain bat, okertutako zenbait marra eta ahuntz bat irudikatzen ditu. Hemendik gertu, gezitutak dauden beste zaldi batzuk agertzen dira. La importancia de la cueva de Ekain radica sobre todo en su cronología y especialmente en la temática. Las cuevas de esta cronología del magdaleniense fundamentalmente representan bisontes y, sin embargo, en la cueva de Ekain encontramos fundamentalmente caballos complementados por bisontes. Laugarren eta bosgarren taldeetan, alde batetik, landugabeagoa den teknikaren bidez marraztutako zaldiak ikus ditzakegu, Santimamineko zaldien antzekoak direnak. Bestalde, horman marra batzuk ere aurki daitezke grabatuta. Los pigmentos utilizados en la cueva de Ekain son fundamentalmente carbón para los caballos, también tenemos manganeso, que también es de color negro, y luego tenemos una serie de ocres que, dependiendo del lugar donde los cojas, en la naturaleza, adquieren diferentes colores. Por ejemplo, en el panel principal podemos ver tanto colores rojos como tirando morados, amarillentos, son todo óxidos de hierro que tienen diferente coloración. Los prehistóricos para el carbón era muy fácil, simplemente tenían que coger un carboncillo fino o preparar unos carbones finos en una hoguera y ya tenían preparado el lápiz para hacer el contorno. Y los ocres probablemente los cogían de alrededor del yacimiento en muchas cuevas prehistóricas, pero otras veces también sabemos por analíticas que cogían ocres de las proximidades de la cueva. Kobazuloko hirugarren taldean, hartz eme bat eta haren hartz kumea ikus ditzakegu. Pintura horretan nabarmendu beharrekoa da hartz emeak ez duela bururik ez atzaparrik. Hau da, animali horren zati arriskutsuenak. Horiek ziren Ekaingo gizakien leizeetako bizilagunak. Historiaurrean, gizakiek menderatzen ez zuten aurkako inguruneari aurre egin behar izan zioten. Klima egoera bortitzak, harrapakari arriskutsuak, baliabideen bila egin beharreko migrazioak. Pertsona hauek ehiztari biltzaileak ziren eta egunero egiten zuten borroka bizirik irauteko. Talde haien iraupena urdaroen araberako mugimenduaren, ehizaren eta elikagaiak biltzearen mende zegoen. Pinturek agerian uzten dute pertsona haiek toki hartatik igaro zirela. Baina galdera da, leizean bizi al ziren? Bai, Ekaingo kobazuloa ez da bakarrik barrualdeko santutegia edo lau artedun kobazulo hori, baizik eta sarreran bertan badaukagu sarrerako galeria baten eta horren ezkerraldera irekitzen dan beste galeria txikitxo baten, 20-22 metro karratuko, zonalde baten, badaukagu aztarnategi arkeologiko bat, bai, euren eguneroko bizitzako aztarnak gorde dituen aztarnategi bat. Orduan, hor ikusi duguna izan da, bai, arrizko industriak esaten digunagatik eta baita batez ere, paleontologiak, hau da, ehizaturiko faunak esaten digunagatik, Ekaingo aztarnategia batez ere zala ehizatoki bat, ehizagune bat, zeinetara etortzen ziran, noizean behin, normalean, garai epeletan, bai, udan edo, edo, udaberrian, animali horiek ehizatzera. Orduan ziurrena ekainen inguruan izango zen, tresnak, ehizarako lehenengo tresna batzuk prestatu, punta batzuk pixkat hola moldatu, eta gero animaliak ehizatzen zituztenak, animali horien lehenengo prozesamendu bat, hau da, larrua kendu eta ziurrena haragia kendu eta zati astunenak edo, kendu, hezurrak kendu, eta haragia eramango zuten ziurrena beste nonbaitera. Ekainen egindako kanpaina arkeologikoetan ikerlariek arte higigarriko bi pieza topatu zituzten, plaketa eta hegaztia. Plaketa harrian grabatuta dago. Bertan lehen begiradan marren nahaspila dirudiena ikus dezakegu, baina artistak zehaztasunez grabatu zituen bertan elkarri gainjarritako ahuntza, oreina eta zaldia. Arte higigarriko beste pieza grabatutako hegazti batena da. Kasu honetan, bisonte handi baten saihets hezurrean egina dago. 2008ko uztailaren 7an, UNESCOk gizateriaren ondare izendatu zuen Ekain eta haren labarartea. Altamira eta Kantauri isurialdeko arte multzoaren testuinguruan. 2 hilabete beranduago, Ekainberrik ateak ireki zituen. Ekain tenía que llenar también un aspecto social. Ekain tenía que cumplir también con la sociedad. Le debíamos también a nuestro pueblo el conocimiento de estos tesoros. Y la única manera de hacer eso era construyendo una réplica. Hasta entonces solamente se había construido una réplica en el mundo, la de la cueva de Lascaux. El replicar la cueva, tantas partes de la cueva tan complicadas, la galería de entrada, la zona del Gran Panel, la zona de los osos, Azken Zaldei, etcétera, etcétera. Todo eso, el agua que corre incluso, la caverna está viva. No nos preocupamos solamente en replicar las figuras, sino también el entorno en que estaban las figuras. Lo que al hombre primitivo le suscitó el hacer esas figuras aquí. Una de las teorías decía que se pintaba siguiendo la magia de caza. Es decir, que si el hombre pintaba ciervos, pues cazaría ciervos. Eso le ayudaría a cazar ciervos. Por virtud mágica, le ayudaría a cazar ciervos. Resulta que aquí casi todos son caballos. Y en ese nivel magdalenense superior no hay ni un solo resto de caballo entre cientos de restos que aparecieron. Aparecían ciervos y aparecían cabras y caballo nada por ningún lado. Luego la magia de caza no funciona, al menos en Ekain no funciona. Entonces, ¿qué es? El caballo era el tótem, que no se cazaba, pero se adoraba de alguna manera. Es decir, podríamos estar hablando de las teorías mucho tiempo, pero lo único que quiero decir es que la pregunta que más nos interesa todavía no la sabemos contestar. Ekainen marraztu zutenek, haien testigantza utzi zuten artea erabiliaz, giza arimaren zantzurik sakonena. Hauek dira mundua adierazteko ezagutzen ditugun modu primitiboenak, eta zalantzarik gabe lehen artelanak. Artista hauek inguruko baliabideak erabili zituzten haien mundua irudikatzeko, edo agian ehiza izateko, edo testigantza emateko, edo sormen beharra zela eta. Ez dakigu, baina dakiguna da gizakiok izaki simbolikoak garela. Inguruko errealitatea modu sortzailean adierazi beharra dugu, munduan gure izaera eta gainerakoen aurrean dugun nortasuna berresteko.